Euskadiko gaztion momentua. Niretako andramaixak jendeakin disfrutetako eta ilusinoz eta gogoz beteteko egunak dira. Gaztiok batera sentiru eta herri zeitzeko aukera. Herriko sortzailean dako erakus lehio bat. Hola, hitz baten esateko nik usen genuen andramaixak diela injarra. Postasuna. Familia. Lagunak. Huergia. Gozamena. Zoramena. Zoramena. Erritxik, erritxan dago inako faixa. Eroñarrea, jamaika klas. Eroñarrea, jamaika klas. Erritxan dago lotura. Erritxik, erritxan dago goran tramis. Gaztien arteko ari bat. Txiroko katua, lagunak eta pili. Alako bat genuen, Euskal Herria mea. Gozamen ez da gozamen erako. Azte girua. Huergak. Elkarlana. Uda. Herriko jaixak. Laguntasuna. Pasia. Zoriontasuna. Postasuna. Erritxik eta erritxan dako autogestioa. Aupa, andra maixa! Atlas, eroñarrea, jamaik. Sormena eta elkarla. Indarra. Sorokeixia, errigintza eta bixamonak. Urte osako momenturi politxinetariko bat. Ilusio eta laitxasuna sortutako egunak. Postasuna! Biziposa. Antolakuntza, laguntasuna, juergia, urte osoko astari basatizena. Ilusio eta maitxasuna sortutako aterpia. Gure gainetik, izarra bakarrik. Jamaika klasik.